Bai, esan gozatu egin behar dugu arratsalde honetan, bestak beste Maitena Salinas Euskal Telebistako aurkezle hementsa dukagulako aktorea be, bai, gauze askotan, saltza askotan zabiltz, Maitena? Saltxera naiz izatetik eta gauza asko jorratzen jutik esan. Eta udako arrakastetako bat, gure telebista honetan zagoen eskutik iritsi da, itxasontzi baten domeka iluntzetako gauetako programa ederra Euskal Kostalde osotik ibili zarete, ondo pasatzen. Horren adibidea hartuko dugulako, lan asko egin be bai. Baita, oain azalduko eto hori guzti, ez? Jende guztik, pasatuet, uda guztia hitzen, zein bidie, hori ez da lan aitzea, ze sortea okezuen. Eta sortea, hoxe bai ez, latza. Baina ja bakarrik gure kosta bestera batea ezagutzeko aukera eman digulako, ez? Ez da iguala benetan, probatu, zu Bermeokoa zea, kostakoa zea. Orduan igual zuri... Bai, itxasontzi baten Marie. Bai? Bai. Eta nigo jarritarratan ez mareatzen? Ikustezo? Ze gauzak. Bizitza, ze txarto banatute dauen? Edo ondo, niretzako. Edo ondo. Bai, ez, eta benetan emate izula beste ikuspuntu bat eta ikuspegi bat, ez? Zure lurraldez. Ez da berdinen lurretik ikuste itxasoa edo itxasotik ikustea lurra. Eta, izan da zoragarria, jende oso interesgarria aurkitu deu, jende jatorra, beti laguntzeko presgainea. Ibonekin gainean ikuste talde politxe egin deula, ez ginen ezautzen. Pentsa, lehenbiziko egunen ez, topatu, bai, elkarrekin inbar genua programata eta bigarren gunen ja grabatzen eginen. Orduan, erronka hundi izan da, eta sortez oso ondo ematen gea. Ez, gure gauzak baditugu, baina ondo ematen gea. Izan behar da, gainera berarekin izan behar da, hori be bai. Izan behar da, hori jo, dan bezalakoa da, osea, nik estimondi edo, baina batzutan da, Gero ez talako errezabez, eta hori, segurazki, azken galderi elkarrizketakue, baina aurreratu egin dugu. Venga, tira. Ez talako errezabez, askotan bikote baten emakumien papela, guk hori bizi izan dugulako, mutilekin aurkeztu izan dugulako, eta askotan, borrela dalako eta gidoiak horrela eskatuta, hitza beti bigarren hartzen dugulako, segurazki txistea eurek egin eta guk borobildu egin behar dugulako, hau guztia ginegu, zelan hasi garan kontutan izan da, eta ustaritzeko emakume hori nola aurkitu duten ikusita, begiratu garalako eta esan dugu. Hori gertatu zaio emakume izatiarren ez dau beste azalpenik? Ez dau beste azalpenik nire ustetan. Ni baita giza eskubidetan espezializatuen naiz, batez ere emakumeen indarkerien kontrako historietan sartutan hau, beti, buru belarri, eta zoritxarrez hala da. Iruditzen zaigo egunerokoan, edo ikusten dien gauza txiki horiek, menpekotasun eta subordinazio, paper horiek betetzen ditugunean normala dala, naturalizatuta dugulako, baina ez da horrela, ez? Eta gauza txiki horiek, baita telebistan ere, zuk ondo diozu moduan, nik uste oso garrantzitsu dela emakume boteretsuak, emakume indartsuak eta emakume aldunak, ez? Ikustea. Ze gazteriak ez bakarri, baita gure adineko jendeke bai, eta baita emakumeek, ez dakit, 60 urtetik aurrerako ke bai, ez? Agian euren hezkuntzagatik ezin dutelako gu dauzkegun aukerak, ez? Hartzeko aukera izan, ez? Baina gure kasuan bai iruditzen zait oso garrantzitsua. Eta adibidez itxasontzi baten, niretzako nire ideia nagusienetako bat zan, eta eurek ala azaldu ziaten ebai, horregatik hartu nuen baita, proiektu hau, aurrera eraman nuen horregatik ebai. Eta izan zen, nahi zutelako bai Ibon eta biok nivel berdinean egotea, denbora guztian. Hau da, fisikoki gauzak itxiko garaian, bik gai izatea. Eozein gauza... Biak historietako protagonistak izatie, bizek izatie, hori da momentu baten beldurtzen badien, bize beldurtzen die, posten badien, bize posten die, eurentzat be batzutan, beste paper bat hartu behar dutelako bai. Askotan, zu baino, ausartago esten batekin aurkezten zabiltz, eta berak dauka ausart papera be bai. Orduen, nahi dutazan pertsonak ezberdinak gara, emakumeak bedanok eskari izan behar berdinek, baina bakoitzak behintzat dan moduko erakusteko aukera izatea, eta zuk izan duzu. Bai, izan dut, ni, ezautzen hauen jende guztik esaten ziten, zu zeuzea. Zu zeuzea, baina natural, da etxentzean bezalakoa, eta lagunekin zean bezalakoa. Netzako oso aukera ederra izan da sentidu horretan, ze begia da beste formato batzuk beti, beste toki bat zutan jartzen zaituztela, komunikatzaile bezala bat dena da, ez? Dena da gauza ona, ez? Probatzea, uztartzea, baina egia da, zu zeu izateko askatasuna daukezunen. Eta gero gainea naturan erdin, ez? Barneratuta zaudenen, eta dena bat egiten dezunen, ni niretzako izan da, ez bakarri profesionalki, pertsonalki ere, sekulako erronka eta sekulako bizipoza.
Esaten gabiltzena, aurkezle lanetan formatu ezberdinak daudelako, sorginen laratza datorkit burura, behitu zegazti eginen danok maitena bertan, baina egia da zuen zati hori gionizatuta eta zegoela, eta azkenien txisteak adostuta eta bar, hau ez talako horrela izan, hau azkenien jendearekin zaude eta momentuko bizipenak jasotzen dituzu, beste formatu bata, ederra da bai, gero urte askotan aktore, goenkalen, esaten egon garalako maitena, zuta bizok beti pasilloen ikusi gara makillaje gelan, eta inoiz ezkara egon batera inoen. Eta horregatik kristun ilusioa, neuken gau esatu, nini jaskik irazkenen, ez, elkarrizketa mano, ez? Urte asko telebistan lanien, bestelako lanak ere egiten dituzulako, esan duguna. Egiten ditut, Tarteka aurkeztu barik denpora asko pasata, hartuko zenuen sekulako indarrarekin da gogoarekin lan hau. Bai, saiatzen naiz, kamara aurrean neotan naizenen, eta urtek pasatzen baditut, adioz azkeneko proiektua izan zen, hau baino aurrekoa diot Goenkale izan zen, eta ia 5 urte izan ziren bertan. Saiatzen naiz nire irudie... Goenkale pilotari, gaiztuna ganera. Baina nintzen gaiztua, beida, hori baita, beida. Gaiztu arpeidea gozu. Bai, baina hori da, beida. Baina hori da hilaz, adibidez hori baita iritzen zaidala aurre iritzi bat. Jende guztik esaten ziten, eskezu, gaina, nobelaku gaiztue, esaten ziten, ez? Ondarrutar batek esaten ziten dola gutxit. Ondarru, nobelako gaiztu, eta esaten nun, ez da gaiztoa. Paper hori, gizon batek ingo balu, izango litzateke, ondo onartuta egongo litzateke zergatik, esango lukete, karakterra dauke, badakizen nahi duen, eta eskatu, eta esan itxen du, ez? Zuzenen. Baina emakume paper bat itxen dezunen, puntxu hoik dauzkela bere barnen, jende guzti pentsatzen du gaiztoa zehala. Zatik, iruditzen zaigulako, ambizio aukitzea, ambizio nahia emakumeetan gauza itxusia dela. Eta ez da hori, zatik. Zatik ezin zaitezke indartxu izan, zatik ezin zaitezke zuzeu izan azaldu. Askotan mehatxu bezala saltzen dalako gizarte honetan, eta ez da horrela. Eta ez da horrela, ez da gutxio ere. Baina aktore lanak eginda, gaizto paperan ez, emakume poteretsu eta preciosa baten papera. Karo, kalien poteatzen, jentik esango dau, ze beldur, baina hemen ja ez, hemen ja gozo, agertu zara moduen. Bai, nik uste, baina hori da politxena bai, ez? Askotan jende pentsatzen du, paper bat iken dezunen, zuze horrela zehala. Bueno, esan diezazuken gauza politxena da hori, ez? Zazken esan nahi do, zure lana erabatea beste ondo idezula. Aktore honazta da. Ez? Emokizu zerraiz, jende sinistu indo. Orduan, egie da, zerbait oso desberdin egiten dezunen, eta jendek ikusten etxea olako harritxu itxen dien, eta zaten, ai ama, baina ze gaztea zean, da ze simpatika eta zatezu. Bueno, bai, eske pertsonak ea, pantaiatik kanpo, pertsona jakusten ditxeunen hor, aktoreok, pertsonak ea, ez? Eta gure izaerak ditugu. Bueno, esan dugu Euskal Telebistan, domeka gauetan, itxasontzi baten, formula barria zan, itxasontzi bat hartu, Euskal Herriko leku ezberdinetan ibili, eta oso guztu geratu zarete Ibon eta biok, eta esan duzu bizi esperientzia bat izan dela ez da, maitu oraindik beste 3 kapitulo fantazia dizkio ikusteko, asteburu honetan iparraldien egongo zarien? Bai, Donibane Loitzunen, Endaian, Baionan, Sokoan, hola gogora etortzen zaitena, ez zazula pentsa, hainbeste tokitan egon geha, jazakizula ez da nun, ez? Esatezu, iparralde, eta gero Debare etorrikoa azkeneko programarako, baina egongo da gero gure une onenak ere hartuko dira azkeneko batean, ez? Une on batzuk hartu ditugu. Hartu dituzue. Zeuretzat, beste, ikusten gabiltze, atzien Sagrario gabiltza, Sukaldien ondarrun, ez da entzun aldun edo ikusi aldun hemen bebai, Lapak. Lapa, lehenbizikoa aldiz, hau da lehenbiziko programa Mutriko Ondarru. Sagrariokin topatu ginen, hau dena improvisatu da, bale? Eta emakume honek botazun bat, zuri ikerri gozatuko zaizula, eta esantzun, karakterra aukitzeko ere, ez pixitzeko ere karakterra auki barra dago. Baina esan, holako emakume zentezkinei. Eta askotan pena ematen dizu itzalen egon die urtetan, eta ez da bakarrik beharrezko diela jakina, ez baliotsu die. Eta nik uste dut, emakumen historioaren falta dugula, ze askotan beti da gizonen ikuspuntutik, ez, itxasoa berare bai, askotan da gizonen ikuspuntutik, gizonen bizipenetik. Kostaldeko emakumiek badute hori, eta guk bizi izan dugu, eta nik herrian ikusten dut, eta batez de, galtzen du guia itxasotik eskaralako bizi, baina eurek gobernatu dute gizonek sekulako, hilabetek egoten ziren kanpoan, eta eurek hartutzen zuten ardura guztia. Zamalabak ezitzea, erabaki guztiak hartzie, da gizon atxera etorrit ezin esan ezetz. Hemen martxan beste batzuk hartzen zutelako. Badute hori, kostaleko emakume batzuk bai. Baina gizartetik ikusita gauza bat da ardura eukitzea eta bestea da boterea.
eta hor dago koxka. Jende askok nahastu egiten dugu, ez? Esaten dugu, baina ordura bat zuten, eta egiten zuten, eta begira eurek azkenen zuten azken hitza. Ez da horrela, zergatik, adibidez, matriarkatuaren kontuarekin, hemen, botako itxu batzu hitzetzila gustatuko, ez? Matrilineoa bada Euskal Herriko gizartea, baino ez matriarkadua. Zergatik, horri matriarkadu izateko, boterean, egon beharko genuke, emakume gehiago gizon baino. Beraz, patriarkadatu baten bizi gara, gustoko izan edo ez. Hori da egoera, ez? Orduan, badaude zenbait gauza hor. Euskal Herriko mitoaretatik hasita be bai. Hori da. Etzena horrela. Hori da, ez? Badaude zenbait gauza hor, imaginario kolektiboan hor ditugunak, ez? Eta, ontzat ematen ditugunak, ala jaso ditugulako txikitatik. Eta behar dugu nolabait hori berri ikusi, ez? Eta benetan ikusi zer dago negiaz guzti horretan. Irudi ederrak ikusten gabiltzelako, nor bi andra, ganorazko berbetan. Kirolazko egin duzu be, bai, Zumaian Getarien da Zarautzen esate baterako, kirolaria bazara. Bueno, ni entrenatzaile pertsonala naiz. Hauri, zuri bezuek ikutu, etorri zaidan, haun etorri. Harto, gogor? Ikutu eta gogor, baitena gogor dau, ikusten zaitugu kirola egitaren beldurra ez daukazu. Batez. Netzako behi da eta hor triku bat zapaldute bai, ez da? Hau izan zen, hasi nintzen, 28 orduko grabaketak egiten genituen, astero, eta hau, hasi bezain portu, goizeko 7 itxastriku bat zapaldu nun. Ego nintzen, 20 arantza horiekin, 3 hilabete iaia, ju nintzen pixkanaka ateratzen. Horrek kriston mina hitzen dago, jarraitu nun, beste 2 egun jarraien grabatzen, hori pasata gero, esperientziz dinatzut, hori arraskatu egin behar dalako, eta atera, eta bai. Baina, nahiko sentidu horretan, nahiko gorra naiz, ez? Ordu naiz oitakoa de, venga, fokalizatzen naiz, eta helburu badudanean, venga, tinko usten diot horri, ez? Badauket sakrifikatzeko agian puntxu hori fizikoki badare. Eta entrenatzaile pertsonala izanik, urtetan, 10 urte baino gehiago egon naiz, bai gizonak eta bai emakumeak entrenatzen. Eta bada zerbait mezu bat, gustatuko litzaidakena, ez? Zabaltzea, eta da, emakumeok benetan gure autoestima lortuko dugu edo gure ekilibrioa, gure gorputza konkistatzen deunen. Eta hortarako sendo honbarraukezu. Ez bakarrik lirain eta besteentzako politi egoteko. Ez, sendo egote hori da eozer gauza itxiko gaizeala. Arroketan saltoin, itxason murgildu, mendieio. Hau da, naturarekin behar deu kontaktu hori, eta oso garrantzitsu edanetzako osasuntxotea eta potenteotea. Sekretu bat kontatuko dizuet, besteak beste, hori entzun nuelako nire lumbagoa eta gero maiteneren ahotik. Kilaz ez da bakarrik kanpoku, ben indartxo behar gara ondo egoteko. Eta psikologikoki laguntzen dizulako hori. Ez dakit nola esplikatu, ez da bakarrik azkenen hau da bizitza eta mundua hemendik perzibitzen dugu, ez da? Orduan, zure gorputzean ez bazaude eroso, edo bakarrik obsesionauta bazaude hau politia eukitzeaz, hau tokian edukitzeaz, iruditzen zaitela gaina trampa erra dela gizartek itzen diuna, zein hain obsesionauta zaude politia egotearen bide horretan, azken etzela kontuatzen beste zenbait zure eskubide asko zapalduak izaten nahi diela, ez? Beitu flitxe, posik egongo da Asier Hilario, gelan daukagu gero etorriko da, eta hortxe... Zoragarri etokie. Kostalde ederra daukagulako, bai. Euskal Herrian beste herrialde batera joango ginateke, eta egongo ginen ahoz zabalik eta hau da, etxean daukagu, ez da? Hau da, sensazioak izuzen baten dizun, bapaten egon zaitezkela Suiza baten, edo bapaten egon zaite Monakon, edo bapaten, hau da, tasatezu ez bida, nau Bermeon, nau Lekeition, nau Onjarbin, zoragarria da. Benetan, itxasoak badu zerbait, esaten da energetikoki ura diela emozioak, eta badu zerbait, benetan, ez zaudenen ondo edo desoreka batean zaudenen, Ibonek esaten du bezala, putzuan sartu, o putzura jun, eta benetan reseteatu iten zaitu. Beste energi batekin hasten zea. Bai, hori egia da. Bueno, hortxe ikusten zaitugu, ondino enfermeruegaz, baina horioko arraunlariekin egon zineten be, bai? Egon ginen. Bueno, ze emozioa. Norra nimeten egon zara Kontxan, eurek? Bueno, esan duizut, San Juaneko neskak. Bueno, ni neskak orokorren. Eta San Juaneko neskak. Egi esan ilusioa neuken horiok irabaztea. Esan beharra dauket, oain ja irabazi dutela. Denok mezi dutela, benetan baiet, ze gorra baino gorragoa da, kirolau. Eta, bueno, Jon Salsamendi iruditzen zait pertsona zoragarrie, gutxi ezagutu nun, baina benetan oso garbi ditu gauzak, badaki nola helarazi, ez, bere taldekideei, eta hemen esaten zuen zerbait oso ederra zana, eta esaten zuen alaitasuna hasieratik. Eta ni hori esan zuen, nire irabazi dit.
ni mendik aurrea horiz. Mutilekin, baino neskak izaten badie arroxaz. Hortxe, esperientziak, ordu asko dauzuren atzetik. Emaitza oso polita da, baina ordu asko dauzuren atzetik. Ez da dena hain erraixa ikusten dena, ez? Beti ikusten du, logikoa da bezala, hori saltzen dugu ez, gauza politxenak eta bar. Baina Ibon eta biok nik uste zorte handi eukideu bat bestearekin. Zegie da, gerla bi pertsonak gustatzen zaigula oreka baten egotea, ez bata bestearen gainetik. Orduan, esan behar izan ditugunan zerbait bata bestei, bota gea, gola, pim, pam, pu, zebigea oso, ez? Energikok eta dolberok. Baina eraberen goxo egin geha elkarri eta, besa eman diogu elkarri eta azkenen, bere terrenoa zan itxasoa, ez? Nerea ez da ordea, orduan asko lagundu dit eta baita, baxter asko erakutsi izkit, baina beak dionez baita, behantzat ikasi duen 180 atzulea ezagutzen ez da, Orduan, badagola hor altxor handi bat, benetan baietz. Gustatzen zaizu azaltzen, telebistan ikusten zara, horre gauzek? Bida, duela 5 urte hasi nintzenen ezin une buruarekin. Ikuste, baina haitxu beste iken nintzen, gaina naiz hain espresiba, nire nintzela konstiente txikle baten moduko nintzela. Ez, oso keinu esageratu gitxitutelako, baina hola naiz nire bizitza pertsonan ere bai. Baina urte pasala, ez dakiz eri buruz zabiltzen behar. Ez da. Hain naiz. Horan gabiltzen indadak horrek eskuek, baina horrela nahi, parkatu. Dantzan gaude egun guztien. Baina urte pasala, ikasi nunetzako ariketa bat izan zen nire burue onartzeko, eta baita gustatzen zain naiz pertsona bat beti gustatzen zaitena obera ikea. Naiz oso erronka zalea, baina nire burukine bai. Orduan esan nun, ez, ikusi beharra duket, ikusi zer etzaiten gustatzen, eta saiatu hori aldatzen eta hobeto iten. Orduan gaur egun ikusten naiz, eta naiz ez da konstiente nire buru ikusten nahi naizela. Hori egie da, nau horretan, nau gehiago orokorren ze sensazio ematen diten programak, Ibon, bai, ondo eginda dauen, ondo geratu den. Dena, ez, talde lana, eta bueno, eta samarra duket, aparte hortaz, atzean egondan taldea, zeharo zoragarri izan dela. Bai, kameretatik hasita, Aritz Albaizar, zuzendaria, Aritz Montiba, Honelako proiektuak bestela ezin direlako egin, bez? Benetan ez Maitena zabiltzatilako, lekeitxoko irudizek eskatukuz bestak, beste kaxarranke derra ikusteko aukeri eukikulakon. Honelako gauzak, esate baterako kaxarranki bau, bertara zoaz, grabatu behar duzu, eta irudi hori eman behar da. Ezin da repikatu, eta danok jarri behar dugu daukagun guztia gauzak ondo agertzeko. Eta bakizu zer den oso garrantzitsuen etzako. Lan iken detenen ni naiz pertsonat umore hondikoa oso bazilona naiz, ez? Naiz adarra jotzen duten naiz asko, baina naiz era hori dolako. Orduan lanen gauzak serio hartzen ditut, baina netzako adar jotze hori edo umore puntxu hori ona da beti tensioa baretzeko, ez? Eta talde batzeon, kamaratzen ez dana ikusten, beida, eskibiltzen ginen lurretio hueltan, ze bate botatzen zuen da beste kaundigua. Orduan horrek laguntzen zuen, nekearen nekez egoten ginenen, igual 18 ordu jarraien, grabatzen egon da gero, 6 ordu loin eta beste 18 genduzkenen aurretio, horrek asko laguntzen zuen. Relatibizatzeko aukera ematen zizuen, ez? Eta bai, eharra izan da. Falta botatzen ditut. Bueno, deskantzue ondo. Ondo, bai. Deskantzue ondo. Intensoa izan da. Bai, lanak, edarratialako, hemen prestaketa lanetan, segaz geratuko zara? Esperientzia hau eta gero? Esperientzia eta gero? Alde batetik lagun bat indetela, Ibon, besteak beste, bai? Atzean daudenak ere, lagun egin ditu dela, netzako gauza garrantzitsua izaten da, ze pertsona gustatzen zaizkit. Eta konkretuki kostatik, bai, hau ea zan. Eta kostatik, jakina jendea, eta bakizu zer, oain adikta inaizela. Ezin naizela itxason sartu gabe hon, baino bi aste, baino gehiago, duela gutxi bi aste pasazien, eta albaolakin jo nintzen arraunen, estropadak ikustea, San Juanetik Donostiaino. Eta itxasoratu nintzenen, behizen ere horrekar lortu nuen. Arraunen egin duzulako, Bilbon, Deustun, inun lehenbiziko aldiz. Amets bat deten hor. Benetan, baina emozionautan egon, emoziok jota. Egon di momentu asko oso berezik izan dienak, ez? Ze, bueno... Irudi ederrak die, programa politxe da. Bai. Hoi lehenbiziko aldi ezan, bueno, nine hon, eta noin txakautuko nahi hemen, eta guztua ibili nintzen. Eta esaten detena, ez? Adibidez, forman egote hori, almentzen zaitu bolako gozak itxera, ez?
atzera egin berzete zuzatik ez, venga. Eta parapenten ibiltzea, eta surfean ibiltzea, eta... Parapenteko aurten ez, domekan, ikusiko hastion. Ez, aurrekon ikusi izan. Aurrekon ikusita dau. Aurrekon ikusi izan. Bai, hor surfa, parapente eta hori ikusi izan. Denetarik beste 3 geratzen dielako, gonbidapen egin itsasontzi baten ikusteko, ikusi ez duenari, gitxi esango direla. Sekulako arrero nahi izan duen programa izan delako. Postik egoteko moduen, zer politxe egiten danien, eta arrera hona daukonien ederra dalako. Bai, nio entxen hau unkituta eta goxo. Osea, baino barrutik zabaldu berren asko, ez da sensazio bat esango nukela, buiak hasiko nitzakela edo subidu moduko itakoat, ez da hori. Sensazioa da goxoa. Da goxoa ze zure etxeneon eta zure etxea berrikusi eta bestera batea ez bakarrik azaltzeko baizik eta ezautzeko aukera izate hori, gehiago sustraitu egin hau gehiago, ez? Eta netzako hori oso garrantzitsua da. Zen netzako, ni Euskal Herriarekin erlazio oso sakon badaukat, ez? Nere barrenean. Eta honek hori ere eman dit, baino kostatik ikusi da edo itxasotik, ez? Ulertuta. Eta bai, benetan unkituta. Eta esan duguna aurrera egiten, maitena eta bestelako formato batzutan, danok. Esango dugu, eta bestelako erronka berrietan, erronkak izatie profesionetan ezinbesteko edalako aurrera egiteko, bestela hortxe geratzen zarelako norezien edo apurtxu eta aspertuta eta aspertzen bazara, hau egiten ezin dalako aspertu. Hemen gaudenak izaera badaukeu eta beti nik uste ipurtarina gehala. Orduan hori gabe, saltxe hori gabe, gero kejatu iten batzutan ez da oso establea esaten dan hori, ez da lan bat beti ez zalantza baten bizitzea, baina, bere alde ederrak hain politxak die. Horrek ere izaera bat akar, Bai. Beti adi egotien izaera hori, ala beharrez horrela izan behar dalako. Bai, hori da. Ze ondo, haben hau, ezin izelez mobidu, honegaz minifaldigaz, habla ningu, mozotxo edo motzut. Preciosa. Eskerrik asko, etortzi erren, maitena plazer bat hau. Zuri, benetan baietz.